Bueno, nil prest, mantala jantzi, eta ea, gaur, Eta laneako gogoakin. laneako gogoakin, nola ez ba. Entzalada bat esan dezu egingo dezula, esango ditut osagoiak adibidez? Vale. Tomatia, tipula, perrexila, atearen urdei espikua, hemen dakau konfita atearen izterrak, eta gero letxua bezala aukeratu deu aritzostoak. Eta gogoratu hemen daukagu saltza, saltza berezia joakin egindakoa, hau, aurreko egun batean egin genuen, gorde dugu gauza saltza hauek gordetzeko aukera edukitzen dugu, egun batetik bestea, ez dia galtzen, askotan irabazi egiten du, eta gogoratu eta bestela interneten ikusi nola egin genuen, baina esplikatzen dizuet. Esne gainean jarri irakiten, jarri gibela, atearen gibela, eta gero ardo goxo bezala Pedro Ximenez erabili genuen. Hiru osagaiak hortzen zutan euki, lasai, birrindu eta saltza bateatzen da. Ez bani bazazte gogoratzen, badakizue, interneten dakagula, ikusi nola egiten den, eta baita ere, handaude osagaiak eta esplikazio guztia. Baina gaurkoa entzalada. Hoi da, bueno. Venga, hasingo gea. Gaur egualdiakin, holako plater bat, hau ez da gotzotza, epelduko dugu gero ate iztartxuak, baina bueno, freskoa da eta eguraldik eskatzen duen bezalakoa. Oso ondo. Alde batetik, egingo deuna da, entxalada bea osatzeko, hiru hauek atea eta letxuga erabiliko dugu gehien bat. Bai, atea era desberdineta. Urde espiko bezala, hau gogoratuko dugu, atean urdai azpiko deitzen zaio, baina batean bularrakin deiten da, Magreta ezautzen duzu askoek, hola deitzen zaiolako atearen bularrari. Hori sekatzen duzten da espeziekin eta gatzakin, eta hortik ateratzen da. Eta hoen ingo deuna da, guarnizio edo lagungarri gisa, tipula, perrejila eta tomatea erabiliz, halako laguntza bat, kolorea ematen dio, zaporez oso ondo juten zaio, eta tomatea txikitzen laguntzen badiazu. Zuritzia nahi dezu, o...? Azal eta guzti, azala fina daka, eta, orduan, azala lodia gogorra euki izan baldin bazun, baina kasu honetan tomate honak dira, bakizuan baratze hona dazkau. Zelaingoak, nola ez? Osa, laukitan adibidez? Bai, lauki txikitan. Nere herria, oso nerea da baita, badakau, hainbat gauza ehar. Bai. Naiz eta jendeek hemen ez du asko ezagutzen, pixkatola hitzeiteko herrin ingurun, mendiz inguratuta gare, esan duguna lehen aurreko programaten esan genuen bezala, nekazaritza, abeltzantza, lurretik bizi da jende asko, artzainak, baserriko behiakin eta abar. Eta hori herriko bizia izan da, betikoa, baina herrik jakindu pixkat evoluzionatzen kanpoko turismo bila, ez? Turismoa erakarri alizateko. Hortan ikusten dut izan zineztela barruko horritatikan ia lehenengoakola herritikan erten zan ideia hori, ez? Danok bat eginda eta esan ez, guk aukera emango deu, kanpotik etortzen da jendiai aukera bat honea etorri eta ikusteko zerbait euki dezaten, ez? Bai, eta gero hor ze asko inda, ez? Jendea borondatea handia jarri du, idea oso onak irten dira. Eta azkenik, oain dela urte batzuk, kanpotiz etorrenak etzakan aukera hundik. Eliza ikusteko aukera zakan, eta hori giltza modua baldin bazakan. Hori da. Gero Elizakin ze gertatu da, eolako herritxikitan. Elizak, lapurreta diala, estiala badiala, india itxita aurkitzen ditugu. Eta orduan, joko gutxi ematen du, herria plaza iristen zea, ikusten duzu kanpotikan Eliza, sartu nahi baino aukerik ez sartzeko. Hori pasatzen da, eta orduan nola baitea evoluzionatu egin behar da. Atzea, estankatua gelditzen baldin bagea, zerain bezalako herri baten. Hori, barruan galdetzen duen eta zer idakau bisitatzeko aukera, zerain nahi dibidez, aukera hori ematen du zerain, Bai, hori da, Naiz eta ez dakau ez itxasoa, ez olako ezer, baina dakau bai. Itxaso badake, mendira joezkio goitikan ikusi iten da, Hori da, bai. Urruti zabeste baita, ez? Baita, baina bueno. Hori da, baina bueno. Eta dakau aukera, bai dakau museoa, Bai, enografiko hori da. Zuek etxe guztitatikan bildutako tresnak, baina 1000 eta piko tresna. Bai lanabesak, bai garaibateko instrumentu, bai kartzelako... Kartzela bat ere badezu, Bai, badegu, kartzela, eta hango pieza originalak dazkau museoan gordeta.
Hori da. Eta aukera zea ikusteko kartzela adibidez? Bai, kartzela dago, gure jatetxean, ostatun bertan. Bertan barruan? Bertan barruan dago, bai. Harta ordaintzez duna badaka nun sartua. Eta bertan izaten da gure banako. Ume bat beste baita ere batzuta. Kasu batean izan bihurri jabali ma. Guk ustora hartuko dugu. Ez dugu kobratzen, oso importantea. Eta handak hau, eta bera, ekarri dizut gauza bat. Bera, giltza. Hau ez da San Pedron giltza. Ez da San Pedron giltza. Hau infernukoa dala, esango nuke gehiago. Bueno, zengo dugu, infernura. Gure kartzelako giltza, Gauza da giltza eukitzea, infernuan ozeruan, kasu honetan gu biloi, infernuan, ez dakit gure lukagatik handan, ozergatik, horregatik izate baleike. Bueno, giltza bat badeu, hangu hemengoa, ate batek giltza behar du, eta guk badakau. Bai, hori adibidez kartzela, museoa esan dugu, eta bueno, baita minak, garai bateko minak, han izan zen, burdina esplotazioa. Bai. Ura geldituta egon zen. Hori erakusketa bezala dakazu eta naprest. Bai, eta orain egin da, erakusketa bezala, turistantzako, turismoa bultzatzeko beste... Bai, segundu bat, segundu bat. Hau, zen neurri zondo da beho, txikillo? Oso ondo, perfecto. Honek gehitu? Horrea gehituko dugu. Ni hain ez perregiakin baita. Eta honek... Hori da. Ezan dezunien turismoa, jakin dut zuek zerainen daukazuela, turismo bulegoa urte guztian zabalik. Bai, oso importantea, urte guztian eta egunero zabalik. Ze ideia ona eta... Bai, azkenen... Berta jutena jendientzako ze aukera ona, ez? Kontutan izan behar dugu, uda garaian bakarrik ez degula izaten jendean. Naiz eta negu garaian jende gutxiko ibili egiten da. Eta, klaro, hori ezin dugu alde batea utzi ez da. Gu, herria beha udara garaian bizi gehiena ordun dauka, baina, bueno. Baina geho neguan ere aukera hori ematen du. Eskaintza hori eman beharra dago, turistantzako, klaro. Ezin dugu ez da limitatu fetxa batzuta bakarrikan. Eta urte guztien irikita hoten da, oso jator hartuko zaitue. Bai, egun pasaiteko aukera. Bai. Lehen da bizi aizgorri jo behar dugu, gogoratu, Bueno, bio jun behar gara, hautza. Aizgorri jo. Presterioa aitzea jun behar gara. Hori da. Jetxi, turismo gulegoan sartu, eta berze gauza, zau beste aukera eskaintzen dizkiguten, sorpresa bezala. Baina gero Bazkaia badakiun nun. Badakiun nun bukatu behartan, bestela alperri jutea da. Eta nun badakizue, zeraingo ostatuan. Entxen bertan, alapa jitxita, frontoia dakazu galantaskoa. Frontoian paren, umentzako, kartzelan sartu garrezian umentzako, frontoian badakatokia. Libre, gazi portatzen dana, kartzela. Bueno, platerekin jarraitu. Hemen egia prestatzen, bota diogu gatza, oain olioa. Hau ez deu kargatuko gehiagi ez da, hori, alineo puntu bat emateko, baina, bueno, pasatu gabe. Oso, no? Espina. Jazta, gutxi. Ni gutxi erabiltzen dut. Gero bakoitzak bere puntua emango dio gehiago nahi duna, baina jende asko bada, ez zaiona gustatzen ez da ere, eta orduan. Bai, ikutu bat, bizitasun hori. Bai, hori. Ikutua eukitzeko, esateko badaka, baina hori listo. Prestatuko dugu. Eta hau izango da, gero laguntza bezala, esan duguna, pixkat jarriko dio. Platera, bestela, igual triste gelditzen da, Bai, bi gauza bakarrikan utzikan, pixka lagundu, barazki bezala pixka lagundu. Bai, eta jazta, hau alde batea utziko da. Eta oain ja, bueno, dena pronto dakau eta falta zaiguna da, iztertxok, epeldu puntu bat eman beharra da. Epeldu behar ditugu, bestela, ezin da jan, eta horregatik. Hori da. Golpe bat eman, 30 segundukoa, eta jazta. Osondo. Tik-tak, urki eman diot ikutu bat. Bai. Eta hau listo. Perfecto. Gauza da, hotzen sensazio horik endu. Hoi da, ze brillua dakan. Bueno, oain da dena prest daukau, egingo deuna da, letxuga alineatu. Desmigatuta olein bada? Bai, desmigatzen baldin badiatzu. Azken fina horrek grasa asko daka, eta jarriko dio. Gero, grasa gordetzia balak izu zerran, beste gauza batzutako erabilik, Bai, grasa hori erra izaten da. Ni badakizu ze plater gustatzen zean egitea atan grasakin, txerrikumea konfitatua. Abira. Hori Italia alden ikasitako plater bada, enitzan han ibili lanen, baina bueno, oporreta junintzen baten, jatetxeko nagusiakin egin alako harreman bat, eta bera, arek erakutsi zian plater bat. Eta hori badakazu kartien baitare? Hori garaian izaten da, txerrikumea garaian
garaikoa. Baina garaian ja gogoratzen zea bidai hortaz eta urtero jartzen duzu. Bai. Asko gustatzen zaidan plater bada, Azkenean, ate grasa horrek, grazia handia ematen dio gauza askoi. Bai, nahi, askotan gustatzen zait baita ere patata prejitu behakiteko. Patata ematen dion gustua, Hori sekula ez de probatu, Ez? badakatze probatu. Hori da, porratua. Hau hartu dau, letxuga gertu dakau, eta ja hasiko geha, enplatatu egiten. Aroa jarriko dau, plateran erdin. Tramankulo hauek ze ondo etortzen dian, Bai. Oso importantea. Batez ere, hola, entxaladetako, Hori da. hasiko geha, letxuga jarriko dau. Simplea da, ikusten duzu osagai asko ez daka, kargatu gabe, gehiegi, baina, dakan osagaia, ona, eta zainduta indakoa. Hombre, zu pentsatu zazu, ate beak dula indarra eta protagonismoa, eta orduan gauza Bai, horrati laguntza bezala laguntzaile jarriko pixkat dugu, gauza bat beste jarri eta listo. Ja dakau, nahikoa letxuga. Sukartare aldatzen duzu, Nik sarri aldatzen dut, duzu. bai. Adibidez aurten ja 3. aldaketa eman berri geha, Platera asko, hemen nengo ditudun platerak, berri bidea. Jende asko probatu gabeak. Eta espero dezaun hemendik aurrera, jendea animatzea. Nola ez ba, zerain. Donostetik anurre. Bai, konturatu gabe, Bai, segitu. Errepide hon horikin ordu erdin antxe. Gu asko etortzen geha kosta, baina kostaldeko barnealdea, Kostatzen zau gehiago pixkat, kostatzen du. Bai. Baina, nik itzen bat izut jungo naizela, Eta nik hartzen ditut, aizkorria ego beharren gareta bio. Hori da. Jarri Beharra dugu. paria. Oain ontxo bila jungo beha. Hori da, bai. Vale, nahikoa jarri dio, gehiagi kargatu Zuk gabe. nahi esplikatu esko nun biltzen dituzun ontxoak, gero nire igual behar bada beste egun batean jungo naiz, Ni behin jun naiz perretxiku bila eta ez berriz. Ez? Ez, jendea zestoa beteta eta ni utxutxik bueltatu nintzen. Oseak, hemen aldamenen, jarriko dizkio bost txerra, lagungarri gisa, esaten deuna kargatu gabe. Bai, emategatik ateain beste tekstura bat. Bai. Hemen eman dugu konfita bezala izterra, eta gero hemen bularra, hor Bai. da espiko bihurtuta. Hiru joku, Bere prozesuakin, gatzakin, eta... Hiru testura ezberdin erabiliko ditugu kasu honetan, eta hemen oain tarte honetan, platerai bizitasuna emateko, hemen indeun asketa pixka jarriko du. Azken finean da, ospin olio bat, da beti eukitzen duena tipulakin, tomatiakin, beste batzutan sartzen da piper berdia, piper gorrilla, baina kasu honetan, perexila, tomatia eta tipula bakarrekan, nahiko. Simplea. Hori da. Baina, alaitasun bat ematen dio platerai, ikusten duen bezala. Eta saltza bota aurretik, aroak kendu ingo. Bera. Aronek hor bilduta lagatzen du, hor utzitzen ditu letxo osto hauek, aritz osto hauek. Hemen dakau saltza, aurreko egunean ingen duna. Eta pixkatola gainetik botako dio. Saltzak ze joku ematen digu. Kasu honetan, hotzien ari erabiltzen, ensaladaok ere oso goxua, aurrekoan epelien erabili ginen, baina saltza berdin eta zaila hitz egiten. Egun batean egiten den saltza, egunetan konservatzen da, eta erabiltzen da bai ensaladan, hotzian eta bai beruan. Eta hemen dakau, ozpinan, modena ozpinan, bai, konzentratua hori errekzio bat. Eta hausi izango zen gure. Honek ematen dio bere ikutu puntu bat, eta presentazio bezala oso ondo. Perfecto gelditzen dena. Eta hauxe da, gure entxalada. Hemen dugu gure ensalada. Banoa, bizto bueno matea. Ostoak. Oso goxoa. Eta bati bat, izterra epeldu izanak ematen dio bere toki. Bai, horrek grazia aparta ematen dio. Bai. Hau, zuek esaten zuen bezala, hau da itzela. Itzela. Hori da. Oso ondo. Gure xefaren azken ukitua. Tomatea, tipula eta perrexila txikitu eta ospin olioaz nahasi. Ate izterrak epeldu eta papurtu. Joa saltzaz gozatu. Ate orde espikoa jamar dut momentu batian. Ensalada borratu dut, eta gara zemuzkoa da. Txoko xudan, Ate orde espikoa. Oso fina. Bai. Entzulei gogoratu behar dugu, ordutegilagatikan ezin barin bai gaitu ikusi,
ba, ETB nahieran aukera ematen duela nahidan momentuan ikusteko, nahidan interneten bidez. Eta horrekin nahi dut esan, gaurko sistemak erakusten digula ez da hola grabatzen jardu badikan, eske grabatuko dut, nola grabatzen da, ez. Ordutegia batikan, ezin bagaitu ikusi, zuek esan, EITB sartzeko, eta nahieran txorienen programan klikatzeko, eta gu berriz, hasiko gea platera nola prestatzen den egiten, berriz eta berriz eta berriz. Bai? Zuk ere esan zerainen, Hombre, ja badakite denek. Badakite. Bueno, banik, Getaiarrai eta beste guztioi, beste herri guztioi baitare. Bueno, mila esker eta beste platera goaz.